Hau, benetan luzea da, orantxe. Orantxe abiatu dira untziak. Eta entzuten dugu, jendearen oiluztorta hori baserri. Bai, denak bere taldeari bultza nahian edo animatu nahian, ez? Aipatu, irtera eman ezai epailea zegoenean, haizean eraginez, ontziek atzeka duntz etortzen ziren, eta proako jendea, brankakoa nola arraunean ari zen poliki-poliki estatxe hori tiran mantentzeko, ez? Eta gurekin duguna Luis Javier Salaberria da, galdera txo bat bakarrik azkar-azkar, ertera behintzat eman diogu eta ertera ondo eman diozue. Bai, irtera oso ona izan du da. Bakizu, hasierako bentaja hori beti txikila izaten da, baina, aber aurretik juten gehan. Hiltzera aterako zarete banderaren bila. Bai, alainak egitea eta ilusio guztiak ingaina. Suerte zuri ere eta gero elkarrekin hitz egiteko aukera izan duzaguna. Eskerrik asko zuei. Hor ditugu launtziak, lehen Olasagasti jaunak Oriotarren presidenteak garaipena nahi zutela adirazi du. Eta behar bada hori izan daiteke estrategiarik onena eusteko. Zeren abantaila gauza bada, baina abantaila bada ona, azken urteotako abantailarik onentsuena, azken 8 urteotan izandako abantailarik onenetarikoa izan daiteke hau, baina eta guztiz ere arraunean ez dira inbeste segundu, 10 segundu, zein izan daiteke baserri estrategiarik onena gaur. Nik uste dut hemen lau taldean estrategia dela, bakotxa bere postua zailkapena defenditzeko, nik uste dut puskatzea aterako direla denak, uste gabe gehiago atera berdute San Pedro eta Tiranek, joan den igandean lortutako abantailagatik. Baina, hori jore dudarik gabe, zergatik hor buruak asko jokatzen du, eta ziabogan pixka bat atzetik ikustea jase gertatu zen joan den igandean, San Pedro garailetako bazen, eta 14 segundo porrota izan duzuten, orduan, hemen ikuste dute taldetan inork ere ez dula amur emangot ez dula etxiko, Gure referentzi puntua orantxe bete dute eta Orio eta Tiran ikuste aurretik ditugula, gero 3. San Pedro izango genuke eta 4. Hondarribia. Jakina, guk ez ditugu hemen balizamenduko referentzi guztiak, diferentziak hori bai oso txikiak dira, baina bi ertzetatik, bai 4. kaletik, orain ikusi duzue Jose Manuel Francisco, estriborrera begira, hor erreferentzi bila, nik uste dute Orio eta Tiran, paretsu ditugula, irudi honek adierazten duen bezala baserri. Bai, enfilazio, nik uste dut, zertxo bat aurreago daudela, lehenengo kaletik Orio eta 4. Tiran, Eta, hor, arrasto botat ikuste erdiko kalekoak San Pedro eta Hondarribi zertxo bat atzeago daudela, Hemen da helikoteroaren irudia, momentua behintzat Orio eta Tiran eta Orio, 3. tokian San Pedro izango genuke eta 4. Hondarribia, baina jaun Andreok hau hasi besterik ez da egin, hemendik aurrera izango dute gainera lana, hortik kanpo itxaso zabalean frogatu beharko da norden onena, norden indartsuena. A ber, Mikel. Bai, Xabier Andueza itxasotik deika dugu, bai, itxasoan gaude. Jose Barbona kostapeko patroia dago gurekin, eta pozik ikusten dugu lehenetan irabazle izan, segundu bakar bat Hondarruri, baina pozik ez da. Bai, hortxe ibilik ez dut, zela horretatzea, eta horretik sartuka eta konte. Bai, gaur ere jokatu zaigu, eta nik uste txarra zela bina, aurretik sartu gara eta kontentu. Lehenengo txandera alziztute, eta Hondarribia 11 segundura dukutzute, esperantzak bai? Ikusiko dugu nola dihoazten ziagoan, eta gero bueltan nola sartzen dira, esperantzak horra daude. Eskerrik asko iso. Bale, zarata artean behintzat entzun dugu Joseba Arbona, Xabier Andueza lankideak horre alegin berezi bat egin eta gero, aizu, Jose Luis Erkizia, ez aldabil Tiran 4. kale horretatik oso indartsu. Bai, ez genuke oraindik nabarmen esango, baina Tiran eta Orio hor daude puntan, eta nik uste dut dagoeneko taldea batetik bestea alde horiek ateratzea nik uste dut oso garrantzitu izango dela, aurretik dijoazen antzat eta atzetik dijoazen antzat ia amur emateko, ez da gaurkoa. Joan den igandeko errentari hor dago. Bai, edozein kasutan ez dezagun ezer aurreratu, lehen ere bazirudien Ondarro 4. kaletik ondo ari zela, eta gero batean kanpoko balizak parean izan ditugunean, 3. azaldu da, beraz, diferentziak hor daude, baina momentuz badirudi San Pedro ez dagoela Orio eta Tiranen parean, eta jakina, aurreko asteburuan izandako zulo horren ondorioz, ia 14 segundutako zulo horren ondorioz,
ez luke horrelakorik beharko San Pedrok bandera irabazi ahal izateko. Posibilitateak orain duela 5 minutu baino txikiagoak dituzte San Pedrotarrek. Bai, eta Barkatu, bai, Eta aurrera. gurekin duguna Manuel Mora da, barkatu hitza kentzeagatik, baina bera oso urduri ikusten dugu gure Euskal Telebistako monitorrei begira, eta gutxienez 10 segundotan galdetu nahi, ea nola ikusten duen estropada hau. ¿Cómo estás viendo la regata? De salida andamos ahí hoy nosotros, esperemos a ver si seguimos así. Habéis salido a muerte a por la bandera. No por la bandera, sabemos que es muy complicado. Nuestra ilusión sería por lo menos ganar la tanda. Pues gracias y que luego tengamos oportunidad de hablar. Vale, gracias vosotros. Hor dira, Galiziako ordezkariak benetan goi mailako untzia osatu dute denboraldi honi begira. Duela 2 urte Meirako gizonak izan ziren Galiziako ordezkaririk onentsuenak, eta orain argi dagoen atzera da Galizian arraunketak gora egin duela, eta gaur egun tiran Euskal Herriko onenen mailan dagoela. Bai, mailan dagoela, eta gaina aipatu, hemen ibiltzen den jendea arraunan asko ulertzen du jendeataz, esaten da hori, eta ikusten da, oso arraunkera txukuna eta polita daukatela, Osea, ez dela kasualitatez dauden lekuan egotea, Bate baino gehiago komentatu dit azken egunotan, guztien artetik Galiziarrak direla arraunean onduen ari direnak, eta ez edonor hori komentatzen entrenatzaile eta goi mailako arraunlari izandako adiskide batek adibidez aste honetan hori komentatu izan dit, hori ere oso ondo ari dela, baina Galiziarren arraunketa maila oso ona dela. Bai, badirudi hemengoa, ja urte batzuk goien daudela, eta gian zertxo bat utzia daukatela, edo ja ohituta daude arraunkera postura batekin, gertatzen dena berriz, ikasteko dagona, Peru beratik goruntz datorrena, arrek asko hobetago mimo gehiakin zaintzen du gauz horiek, Eta taldea oso ona lortu dute, eta gaur erakusten ari dira ere. Helikopteroaren erreferentzia jarraituz, eta beti kanpoko balitzak ikusi zain, baina tiran eta orio eta tiran, untzi batetako abantailaz, 3 segundutako abantaila San Pedroren aurretik, eta Hondarribia 4. Hori nahiko segurutzat jo behar dugu, oraingo irudi hauek ikusita. Edozein kasutan, 7 minutu 23 segundu orain, beste 2 minutu du behar dituzte hor arraunean